lotzen zituzten, belak zabaltzen zituzten, ekaitza nabigatzen zuten. Orduan bai, itsasoren eskuak papera apurtu zuten, eta hor zegoen bere piraten ontzia. Bihar, abentur zain eta arriskutu batean murgilduko bai gara. Marinela, nabigatzera! Itsaso, bere ontzia berean jarri zuen. Bere marinela, arrain garbitzailearekin toto egin izana. Haien koloretazko baldeekin eta zalabardo gorrotoekin. Agurtu eta bere izi ziren. Hermi itsasora bueltatu zen, eta itsaso itsasertzera.